Gaur gure argazki kamerak nola erantzuten duen ikusteko hainbat ariketa praktiko egingo ditugu. Lehenengo, beti bezala, pelikula jarriko diogu argazki kamerari. Ondoren, pelikularen sentikortasuna zein den esango diogu. Hori egin ondoren, gure argazkiaren protagonista aukeratuko dugu parke eder honetan gaudela baliatuz, ikuspegi orokorra erakutsiko duten hiru argazkiko serie bat egingo dugu. Az gaitezen, obturadorearen lastertasuna aukeratuko dugu lehen dabizi. Lehenengo argazkia, segundo berreun eta berrogeita amarreneko lastertasunean egingo dugu. Orain, guztuko kuadroa erabakiko dugu. Jarraian, fokatu egingo dugu. Segidan, diafragmaren irekiera ezarriko dugu eta bukatzeko kliska egingo dugu. Urrengo argazkia egiteko, obturadorearen lastertasun motelagoa erabiliko dugu. Segundo, eun eta hogeita bostenekoa. hirugarrena egiteko, segundo irurogeireneko lastertasuna ezarriko diogu gure argazki kamerari. Orain, ikus ere muaren sakontasunak nola funtzionatzen duen ikusteko, beste iru argazki egingo ditugu. Argazkiaren protagonista aukeratuko dugu, esaterako eskultura hori. Azgaitezen, kuadroa, fokua, diafragma alik eta gehien ireki mailaketaren zenbakirik txikienera eramanez, obturadoraren lastertasuna ezarri eta kliska egin. Bigarren argazkia egiteko diafragma erdiraino itxiko dugu, mailaketako sortzi zenbakiraino. Hirugarrena egiteko, diafragma modurik itxienean jarriko dugu, hau da, mailaketako zenbakirik haundienean. Jarraian, mugitzen ari den pertsona bati lau argazki aterako dizkiogu. Lehenengoa egiteko, obturadorearen lastertasun gorena erabiliko dugu. bigarrena egiteko, obturadorea segundo sortzireneko lastertasunean jarriko dugu. Horrengoan tripodea erabiliko dugu. Irugarrena egiteko, obturadorea segundo bakarreko lastertasunean jarriko dugu. Laugarrena egiteko, bigarrena egiteko egin dugun bezala, obturadorea segundo sortzireneko lastertasunean jarriko dugu. Oraingoan, pertsonaiari panoramika baten bidez jarraikiz egingo dugu kliska. Beno, egindako lanaren emaitzak ikustea baino geratzen. Beraz, pelikula bilduko dugu eta errebelatzera eramango. Hemaitzak alderatuz jakingo duzue, zuen argazki kamerak nola dabilen eta nola erantzuten dien aginduei. Horrezaz gain, zuen estilo propioa garatzeko ezin hobe etorriko zaizue onelako frogak egitea. Aio eta egin praktikak!